mas con te mas pai. But when you come, when summer's in the meadow, or when the valley is hushed and white with snow, yes, I'll be here in sunshine or in shadow.
Rampaldo irekian kontuakin ja dagoen edizio esan dute, eta kostatu dala jendia biltzia. Azkenengo hastian egon dalako boom bat, baino kostatu da. Da bueno, publikoan egotea gustatzen zaigu, baino ona etortzia ja beste gauza bat da. Bai dantzatzea, bai kantatzea, bai edozer mikro hartu eta edozer gauza esatea. Orduan, hortik anabiatzen da nola den manifestu hau. Eta dakan irudia da, urkamendi bat imaginatzen dezu ez da. Nola da pertsona bat soka batetik zintzilik eta azpiko trampaldoa zanpa, irekitzen danen, handa hor lekua soka hilotuta. Ba, gutxi gora bera, hola esten da poema. Eta gero publikoa begira. Batez ezin dulako ezein eta dago bira, isilik, adi-adi. Eta gutxi gora bera, hau da kontestua. Baina, jartzatik, horregatik izena jarri jo, dantzari suizidan manifestua. Dantzan eguna danez, dantza bada espresatzeko forma bat, hitzik erabiltzen ez duna. Orduan, ikusi da, oain nire horretik ondien, hiru talde nola dantzan bidez adierazi duten nahi zutena, eta zuek ulertu edo zerbait pentsatzen duzue eta txaloz laitu dituzu. Orduan horren ingurukoa da, eta gero bukatzen den bezala, poema hau izango da hil ditzagunitzak eta goazen dantzatzea. Orduan, hau da, dantzari suizidan manifesta. Oinpean zabaldu trampaldoa eta bertigoa. Zintzilik lepoari lotutako soka horretatik. Estu, estu. Hitzak desegiten zaizkio zintzurrean. Oinak dantzan airearen gainean. Publikoa adi. Publikoa isil. Distantziatik. Arroilaren bestaldetik. Hurbiltzeak bai baitu zera agoniko hori. Urrats kamutxei beldurra. Erorketari lotxa, bionak lurrean, bada espadakoan. Zintzilkatuak ezin, lurrik ikutu gabe, barne lurrikara. Lurrik ikutu gabe, amets ariketar. Lurrik ikutu gabe, gorputzari jira. Dantzariak gorputzarekin marrazten baitu. Dantzariak gorputzarekin abesten baitu. Dantzariak gorputzarekin kontatzen baititu imperio handien ta herri txikien ipuinak. Hitzak gaitz. Nahiko luke esku bat, keinu bat, konplizitatea. Bizitzaren sokadantzari lotutko zaion beste bat. Atzerriko erregen gortetan, taberna zulo listunetan, ekaitzeguneko egongela intimoetan, amildegi labainkorretan, oinutxik dantzatzeko bada ere. Dantzatzen bada, badelako. Dantzatzen den herria, ez baita hilko. Hortaz, hilbitez hitzak eta jaldi dantzara. Esango didanaren zain, azkeneko ati batez. Ez zerri helduko bani, zutik itzuliko atzinanke. Eguzia joan baino lehen. La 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 la, oh oh oh. Eskutxik zatozen arren, gora, gora, gora begira. Inez ez diden okeran xena, hemen aguz inez ederra.
Eskutik zatozen arren Gora, gora, gora Do you think you're alone and yes Your better stop, you may not hear Eskutik zatozen arren Gora, gora, gora Begira Zer moduz Gaut beti bezala Zutaz oroitu Gugara, aizterreko honetara Itxasoko olatuek Eskutitza ekarri dute Zure hitza irakurtzen Gehiago naiz maite mitzen Zuretzat, mutxu bat Botila auto bat izu Itxaso dantzean, bidai luze batean Itxasoko olatuek, eskutitza ekarri dute Zure hitza irakurtzen, gehiago naiz maite mitzen Hau ez da, gerrea da Soilik ametx bat da Desio hau azkenik Betetzea nahi dut nik Itxasoko olatuek Eskutitza ekarri dute Zure hitza irakurtzen Gehiago naiz maite mintzen Modioa erantzuna Arrutarna maitasuna Modioa eta erantzuna Aitasuna Modioa erantzuna Amodioa erantzuna Amodioa erantzuna Amodioa erantzuna Itxasoko olatuek Eskutitza ekarri dute Zure hitza irakurtzen Gehiago naiz maite mintzen Itxasoko olatuek Eskutitza ekarri dute Zure hitzak irakurtzen Gehiago naiz maite mitzen Zoro ze baita, ez obrak kontra bidea Azuela del que dira, ekin aldea de bat nixo Ya te lo piso, el que dirá, el que irá ya te lo piso La suela del que dirá, el que irá ya te lo piso Una sevillana son los piropos de esta tierra Una sevillana son los piropos de esta tierra Los piropos de esta tierra que Sevilla la creó Y no quiere ya frontera Sevilla la creó y no tiene ya frontera. La primera está en las manos, la segunda está en los pies, la tercera en la mirada y la cuarta en mi usted, que nunca la de gitana. De guitarra, una voz que la ha cantado y una cuerda de guitarra. La segunda está en los pies, la tercera